Martin Garitano Gipuzkoako aldun nagusia herrirako polizia operazioan atxilotutako kideekin bildu da gaur goizean Donostian. Garitanok berak adierazi duenez, operazioaren berri izateko elkartu da Nagore Garzia eta Jesus Mari Aldunberrirekin. Hernaniko sarekada gertatu zenean bertaratu ginen Loitzune Txarola Batzar Nagusietako presidenta eta ni neu Hernanira Garda Zibileko komandanteak ez zuen nahi izan gurekin hitz egin. Espainiar gobernuko delegatuarekin hitz egin duen eta gelditu zen erantzun bat emango zigula, ez digu inolako erantzunik eman gaur hartio, eta horregatik gaur jasotzen ditugu Gipuzkoako Foru Aldundian bi hiritar, bi gipuzkoar sarekada horretan harrapatu zituztenak eta gero kaleratu. Nola ofizialki ez diguten ezer esan, jakin nahi dugu hiritar hauen ahotsean, zuzenean, ze gertatuan, zergaitik eta ze gertatuko da hemendik aurrera. Bestalde, Carlos Urquijo, Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkariak, ekitaldi horren berri eman dio Auzitegi Nazionaleko fiskalari. Gipuzkoako aldun nagusiak desobedientzia delitu bat egin zezakelakoan. Urquijoren hitzetan, Garitanok terroristak txalotzen dituztenekiko duen begirunearen eta biktimekiko mespretxu etengabaren beste froga bat izan da harrera hau. Gipuzkoako aldun nagusiak honako hau erantzun die Urquijoren hitzei. Irakurri dut komunikabide digitaletan informazio bat bidali dula fiskalia da eta esan behar da informazio hori ez dela zuzena, esaten du Urquijok herriraekin bildu garela, bilduko garela, ez da gu bi gipuzkoarekin bilduko gara, badakigu, jakin badakigulako, herrira suspendituta dagoela bere ekintzetan, eta esan behar diote Urquijori lasai bizitzeko eta obsesioak oso txarra direla.